Joder, ¿dónde sabes? Voy. No fijo hacer así como, ¿Tao? ¿Ese ya? Está jardín. Es por donde el chef está sonriendo. Venga. Venga. Buah, ¿dónde hago, tío? Ahí tú entro. Sí. Ah, vale. ¿Sí en el taco? Buah, suelta agarren toque, vaya. Hostia, ya te digo, tío. Ahí va la hostia. Se si ha causado recto. Guau, esta aquí, baina guau. Mostro verde hori, joda, violentua. Misterioaren espaziuntzira. Hau, laugarren milurtekoa da. Gaurkoan, saio berezia dugu. Izan ere, gertakari erabat beldurgarriak ari gara bizitzen gure planetan. Zeintzu dira? Zertara datoz? Zer nahi dute? Zer gertatzen ari da? Ba, nik uste dut, latzenen maketaren kasua izan daitekeela. Bai, ados nago. Nik ez daukat zalantza izpirik. Eta zer da latzenen maketaren kasu hori? 1914. Urtean, latzen talde jebiak maketa argitaratu zuen eriotzari teika izenekoa. Maketa hori entzute zen bakoitzean, eriotzari tei egiten zitzaion. Musika horrek estralurta satanikoak erakartzen zituen, eta sekulako sarraskia egin zuten munduan. Estatu batuetako inteligentzia zerbitzuek latzen ezinta guztiak konfintzatu zituzten eta ondoren erregin zituzten inal gehiago entzun ez zitzan. Eta nola da ba posible orain jau gertatzea? Dirudienez, zintaren bat geratu zen lekuren baten, eta orain norbaitek entzun egin du. Eta honek, estralurtar satanikoak erakarri ditu. Eta ze ondorio ekarri ditzake ba? Hau, gizakiaren ondamendia izan daiteke. Nola ba? Gizakiaren ondamendia... Gure zintia izan bida! Zein goxu lastana? Txixat! Kriston, atxurra, rapo, eta... Zein goxu!